Ia abeko zua badago nun berotua, oso goxua izaten bai da munetaku entratua. Orain ugaitze dakarki zerbait atzean eskutatuta. Aurten onaino etorri gara erregaluak hartuta. Ederki, baino Neronek ikusi nahi detetalen baile nirekin. Urtez nola izan garan gumunetarren bezero, oparitxo bat ekarri dugun naizta ez da nolentzero. Kitxobak bere markuan nonbaiten biztan jartzeko, urtian behin ez urte guztian gurekin akordatzeko.